urrengo islaria, lehen aurreratu dizuedan bezala, Iñigo Balerdi Urrestarazu da. Berak Tolosaldeako Lanbide Heziketako Institutuan egiten du lan, eta bera aurkezpena egitea, hor bilduko da Maira. Alegiarra da, Iñigo. Informatikan lizentziatua EHUn. Lizentziatu esan dut, hori imaginatza dukete... Adina? Alegin duen kronograma hortan, ba, dutzen bat daula baita, beste dintu bat, lizentziatu. Zure adina ze... Lizentziatu izaera. Ze mudeleko fasetan kokatuko zenuke zure adin tartea? Jo, ba, ez dakit, haitu nintzen kalkulokiten, noiz hasi ginen gure ikastetxen Tolosaldean Lanbide Heziketan olako ze plataforma iriki batekin, eta ba, memoria hola gutxinez datuk fitxatekik da ikusita 17-18 urte badie. Gero igual bat zion pixkatatzea jutea, baina egida beti jo izan du deula gure ikastetxe, gure kason sogoa libren aldea, eta Lanbide Heziketako ikastetxe on bat bezala ba, beti iten astegea. Hau da, itzein bai, itzeite deu, baina beti jartzegea erramientakin lanen. Orduan. Vale, hortik ere orduan ekarpena egingo diguzu. Esan bezala Tolosaldeako Lanbide Heziketan lan egiten du, eraldaketa digitalaren bultzatzailea eta pedagogo digitaltzat hartzen du bere burua. Eta teknikako kidea ere bada, EAEko Lanbide Heziketen ikerketa aplikatuko zentroa dena. Islari, bueno, itzaldia eta zi ereduaren inguruan izango da, zehazki erronken ikaskuntza moldea Moodle-en nola aplikatu eta nola esartzen den inguruan. Eta bueno, batez ere, ba, bueno, esarri prozesu horretan, ba, nork hartu duen parte diseinuan, ze irizpide hartu dituzuen aintzat, eta ze bide jarraitu duzuen, bueno, ba, horren inguruan arituko zaigu Iñigo. Zure daitza. Eskerrik asko. Bueno, ni kontatuko izte realitatea beste bada, da Lanbide Heziketakoa, bai, guain arte dituzate hitz egiten, ba, unibertsitateko ba, jendea, beste jende heldua, nik izango izue Lanbide Heziketako ikastetxe bat, nun erdi mailako ziklok, prestakuntza ziklok, goi mailako prestakuntza ziklok, 16 urteko ikasleek, 18, 19, 20, kimika, kirola, informatika, mekanika, mekatronika, administraritza, merkataritza, hau da, famili profesional pilo bat daudenak. Vale? Orduan, ba, pixkat, horko esperientzia kontatzea etorri naiz. Lehen da bizi, titulon ikusten bezala da, da etazi ikaskuntza ereduko erronkak nola implementatzeiten Moodle-en, eta hasi beharko genuke esaten etazi zer dan. Bai? Ez naiz ni luzatuko ikaskuntza eredu, eredu hau zer dan, ze badau jendea ni baino askoz aditua eta baitere ni baino askoz aritua gai hontan, bai? Etazi eredu hontan. Bai, izan, erronkatan oinarritutako ikaskuntza kolaboratiboko ikaskuntza eredu badala eta bere mamie, bere objektu nuklearra diela erronkak, bai? Erronkaka lanitean eredu pedagogiko badala. Ez da bakarra, ez da Tolosaldeako eredu bat, da erkidego autonomontan bat teknika bidez bultzatzean eredu bada, ikaskuntza eredu bat, hemen ikusten ditu baita ere batzu Lanbide Heziketako jendea, eta gaur egun, ba, 70-72 ikastetxetan erabiltzen eredu da. Orduan, nik kontatuko dena da, gure ikastetxeen, Tolosaldean, eredu hau nola implementatu deun, eredu untako oinarrik nola implementatu deun Moodle-en. Bai? Orduan, erronka bat zer dan, ba, bueno, guk gela jute genen, ikasleek taldeka biltzeiteu, eta orduan, egoera problematiko bat, esan behar zailu ikasle, egoera problematiko real bat, bizitzakoa, ez modulo bati lotutakoa, hau da, asignatura bati lotutakoa, ez modulo bati lotutakoa, ez baizik eta orokor bat, egoera problematiko bat matezaie, eta izan behar du, aldan, motiba, garrina, ikasle, talde hor, egoera problematikoi erronka bihurtu nahi izateko. Beraientzako erronka bat bihurtzea, erronka bat bihurtu, eta gero ba, konponbide bat, soluzio bat, edo beraien arte erabakitzeko. Orduan horri ikuste itezue, dala, esperientzia aktibo kolaboratibo bat, lankidetza beste gabe behar du, proposamen bizigarri bat, sormen prozesu bat, orduan ja bat, aigea pixkat, ba, Moodle-en implementatu behar izateko, hainbat elementu jasotzen aigea, bai, ikaskuntza eredutiken, ikaskuntza ereduan iburuz, literatura gehiago behar bali mazue, ba, teknikako webgunen edo aurkituko zuen nahi zuen guztien, bale? Orduan, erronkak, erudontan,
daude 11 urratsetan zatituta, banatuta. Bai, hemen ikusten dituzue 11 urrats. Urrats guztietatik pasatzea importantea da, ze ez da bakarrik gaitasun teknikok lantzea ikasleen gaitasun teknikok, baizik eta gaurren kasi balio gehiagokean zeharkako gaitasunek lantzea. Izan autonomia, izan talde lana, izan iniziatiba, bai? Edo izan gaitasun digitalak, urrats guztietan landu beharreko zea die. Fijatu hemen baita ere, zantan, erudi hontan, evaluazioa beti ikaslearen evoluzio gisa ulertuta. Bai, ze ikasle horrek ze evoluzio iten nahi dan. Ez dala soilik ez hasieran, ez amaieran ematen, ez bitarten, baizik eta evoluzio prozesu bat da erronka bea. Hau da, beti egia ebaluatzen. Gero ikusko du ebaluazioa nola ulertze duen baitare. Bale, orduan, ezkerreta hemen daukezuen beste irudi hontan, azalduko zaigu erronka bat itxura txukunagokin, ba, erresago ulertzeko, bai? Orduan, alde batetiken, ikasle talde bakoitzei behin erronka aurkeztutakon informazioa inbehar duena da bilatu, interpretatu eta aztertu, beak bere kasea ikaskuntzan zentron beak daudenez, beak taldeka bilatu behar due, eta aukera berrik sortu behar ditue. Bai? Talde balima daude, gelan balima daude, blau bost talde, egia da, ba, talde bakoitzek izango dula bere proposamena erronka hori ebazteko. Bale? Orduan, inbehar dituet, gelan talde bakoitzek bere burutazioak, hausnarketak gelan azaldu eta bere amaierako soluzioa zein izangoan erronka hori ebazteko aipatu. Orduan, bozkatzea edo aukeratzea egokina eta astegea hemen ikusten zuen prototipatzen. Ze klaro, lanbideziketan gaude, beti da presentziala, bai? Eta presentzialez bakarrik gela konbentzional, eta zeia ez da gela konbentzionalaik, baizik eta gaude beti tailerrak edo bai, bestelako espaziotan. Orduan, prototipatzea, ez balin bada prototipoa ondatea, beharrez atzea, aukeratzea, zeakin soluzio egokina, eta noizbait erabaki behar da, zerkin aurrea jo. Ikasle beak gelan erabaki behar du zein den soluzio egokina. Bale? Orduan, astegia planifikatzen, eta gero ejekutatzeue, eta bukeran hemen dako jarreta aztertuta ebalatu, baina hemen ondo esan dute bezala, ebalazioa izango litzeke urrats guztitan. Bai? Hau izango litzeke igual erronka baten definizioa erronka nondi nahi joan. Orduan, ze izan zen gure erronka, Tolosaldeko erronka, jakinik eredua dakeula, eta zi eredua dakeula erronkakin, gure erronka izan zen, erronka hauek mudelen implementatzea. Erabili genuen metodologia, guain esangoten nahiteko, izan zen baita ere metodologia bat da, hartu genitun urratz guztik, taldeka osatu ginen, problema bat bagenuken, eta pixkanaka, talde bakoitzen soluzioekin dola, ba, sortu genuen guain aipatuko etena. Eta ze izan zen gure idea, ze sortu nahi genuen? Sortu nahi genuen edozein famili profesional, lanbide arlotako, erdi maila, goi maila izan nola, sortu nahi genuen ezurdura bat. Ezurdura bat, irakasle taldeek zerotik hasi ordez klaseen bere modeleko ikastaroa dana dala montatzen, ba, ezurdura bat, hemen jarri zuen irudi bat, ba, azalako elkarlanen lankidetzan sortutako ezurdura bat, eta ezurdura hori norbeak gero erronkaren arabera, edo famili profesionalen arabera, edo erdi maila, edo goi maila, ozeren arabera, ba, beak moldatzeko, hobetzeko, edo nahizu nahiteko ze horrekin. Orduan, minimo batzu jarri genitun. Aurkezpen honetan ikusiko zuen aholako ze simbolo bat, ze ez da bakarrik irakasle talde baten borondate onaren araberako gauzek aurre ateatzea. Imaginatu irakasle talde hau ez daula, kasuntan zien eta zi ardura duenek ziklo ezberdinetakok, eta hauek badi joaztela eta ikastetxek ez du funtzionatzen hauen borondate hau borondatezko gogo hau, baina jundalako. Orduan, ikastetxeek, baita erkidego autonomoko ikastetxeek, dakeu, eraldaketa digitala gidatzeun, marko kontzeptual bat, heldutasun eredu bat, nun hainbat deskriptore azaltzea zaizkion. Eta bat, irakurriko izue talkoal, ze horrek emateguna aterkipe bat, lasaiago laniteko gure ikastetan. Sistematizatzeko eta sistemikoa bihurtzeko gure lana. Orduan, bat, jartzeu, irakasle taldeak beraiek sortutako baliabide digitalak eta bestek sortutakoak ikastetxeko ikaskuntza plataforman, erabaki genuen ikastetxen mudeltzala, bai? Integratu eta ikasen eta irakasen eskura jarri behar ditu. Orduan, jazta, ja, badakeu, ja, politika, eta politika honen arabera, ba aurre abaz, bale? Orduan, hasi ginen eta ba, erronka baten itxura, gure kasuan guk identifikatu genitun, bazan genuen, ba, bat, bi eta hiru, lehenengo hiru pausoek, ba, sortuko dugu hemen, bueno, hemen igual itxura, hau da mudeleko itxura, bale, hemen eskubitan, mudeleko ikastaro formate honen itxura, grid izeneko
plugin bat gehitu genuen, batxukun hau egitzalako, bai tabletatan, bai telefonotan ibiltzeko, eta olakose estruktura bat sortu genuen. Prestakuntzako laugarren, bost, sei eta zazpi atalak hemen sartu genitun, antolaketa sartu genuen hemen, exekuzioa, eta azkenik aurkezpena eta ebaluazioa. Baina pauso guztan zehar baitere ebaluazioekin jarraitze dugu aurrea. Gure ikastetxean, batabagia lanbideziketan batzuk, sogoa libren aldeko apostu indadako aspalditik, bai. Ez dugu jaso inoiz ba, jaurlaritza bidez edo gara baten bai igual, ez, ba, soluzio bat, software bideko zakin. Eta guk, lanbideziketako ikastetxe bezala, beti iten astegea, gauzek iten astegea. Orduan dake gure komunikaziorako, ba, gure plataforma Big Blue bat honena, ba, guk geok instalatuta, eta erabiltze dugu baitare hoi. Bale? Orduan, irakurriko izuet baitare beste zati bat politikana, zer dion, ez da bakarrik erronkak nolako izan behar du, baizik eta ikastetxeko politikak ze esaten, zer dion, pixkat irakurriko. Ikastetxeak baliabide digitalak sortzeko politika zehatzak definitu eta sustatu behar ditu. Bai? Eraretako baliabide digitalak ikaskuntzarako eraginkorrak eta onuragarriak direla bermatuz. Horiek, kalitatezkoak, ekitatiboak, eraginkorrak eta seguruak izan behar dute. Koma. Genero tratamendua, koma, tratamendu inklusiboa eta irisgarritasun tratamendua kontuan hartuz. Bai, orduan, ba azke baitare beste alde batetik hainbat gidak, esategunak erronka hortan nola jokatu behar deun. Bai, baina ez bakarrik erronkatan, eozin eduki digital sortze deun zeatan, politika, gobernantza edo liderazgo digitala. Orduan, adibide bezala jarriko izuet, ba bat aukeratzeien irudik, ba, gure Moodle-etan erabiltzeko, euki behar duela ikuspegi ezitzaile bat. Lan bideziketan askotan, genero arrakala egoteala, mutile jutile mekanika, mekatronika eta ez dakiz zer, eta neskak gehien bat horrean. Orduan, pixkatoi saiesteko tola, saiatzeka gure irudik ikuspegi ezitzaile bat eukitzea, eta hor pixkat lantzea, baitare berdintasune, anistasune eta euskerana. Baitare anistasun funtzionala duten ikasleek, dislesiak, harrera arazok, horrako ikasle dazke, orduan, hauek aintzat hartuz, guk sortzeiten eduki digitalak hainbat ezaugarri adibidez ikaskuntzarako diseinu unibertsaleko hainbat aholku kontutan hartu beharko genituzke. Bai, orduan, hemen jarrizkizuet hiru adibide, bat audioko logoi horri ikuste zuena, jartzen alima dau testu bat, etiketa bat Moodle-en, beti oki behar du bere baliokidea audion. Hau da eskatzeana eskolan, bai, beste hainbeste bideok eta azpititulokin, bai, bideoak balimak eta azpititulo behar die. Eta hemen eskubitan daukezuen beste ikonotxo hau, hau da jarduera osaketarena. Jarduera osaketa askotan ikuste deu irakaslearen ikuspuntutik. Nola jarraitu, gelako jarraibidea jartzitut ikasle guztiek, jartzitut jarduera guztiek, falta zaita hau egiteko eta bestea, balio du. Baina baita ere, arreta arazoa daukean ikaslentzako de oso importantea jarduera osaketa zebeak ikuste ulako nun dijuan, bai? Orduan, erabiltzeiten erramientak zea guztin zehar, gure erronka edo ereduntan, ba, lankidetzarako, bai egida hasierako erronkekin bat iteko tala beti eskatzei eu glosario bat, aman komunen lankidentzan glosario bat sortzeko, ikusteko ea kontzeptuk edo ondo ulertu dituen. Forok beti erabiltzeiten elementu die, bai, nik uste bai ebaluazioan, bai komunikazioan, leku askotan erabiltzeiten forok ez soilik hemen hasieran, baizik eta bestelako ataletan de bai, eta gero lankidetzarako Moodle nahiko eskaxa gelditzaigulez, gudake gure OnlyOfficeko zerbitzari bat, da software libreen oinarritutako bulegotika aplikazio bat, lotuta dakeu gure odeiakin, gure Nextcloudekin ibiltzeka, dazkeu bi odei, bat odeia eta beste ikasodeia, nun bik dauden federatuta, ikaslek sartzeia ikasodeia. Orduan, lankidetzako erabiltzeiteun elementu, ba, adibidez, ba, nahi bali madeu kalkul horri bat, eta biak lankidetzan editatzea zean, sartze du jarduera gisa Moodle-en, bai? Beste emezte, ba, komunikaziorako dakeuna da forok, eipatu deuna, Big Blue baton, ozea, bideokonferentziaretoi, oizeak, bideokonferentziaretok, eta gure posta zerbitzue baitare, Google-ok ezarritakoa, guain egia erabiltzen, guain goz Zimbra, baina uste Zimbrako abukatzen nahi dela, eta fork bat atea da, eta uste karbonioa pasako gala laister, bere ala, orduan, guain goz Zimbrakin gaude. Planifikazio horako, gure ikaslek, badaude errabienta oso komplejo planifikatzeko, bai antolaketako, baina Nextcloudek baditu hainbat gehigarri, bat da DEC,
nun azaltzean panel bat eta dauzket jartzea zutabek nun tareak, atazak, egiteko atazak, eta ikaslek jartzeituen bere atazak, egiten, eta eginda, bai, bai iruzutabe, eta nun ikaslek oso intuitiboa da, pasatzeko dek izeneko aplikazio hau, eta bai odeian da, bai ikasle odeian martxan dakeu. Gero, tazkinik hemen, dazkeu zeregi baitare task beste zabat, beste aplikazio bat nesklaudiakoa, ba, planifikazioako, eta pixkat ba, motivazioa, ba, aurreko naipatua da bezala, ba, izan behar dula bizigarrie, motiva garrietola, H5P jardurak erabiltzeiteu, ba, joko ikuspuntutiken, ba, izan gurutze gramak, dana dala. Bai? Ebalazioa, ebalazioak atal berezi bat, bale? Orduan, ebalazioa ulertze deu 360 graduko ebalazio gisa, bai? 360 gradu gehi feedbacka. 360 gradu esan nahi du alde batetik indakeula autoebalazioa, edozein momentutan jutea dauna, erronkako edozein ataletan, baitare koebaluazioa, ikasle arteko ebaluazioa, eta baitare heteroebaluazioa izango litzekeela irakasleek, baina baitare dual edo enpresatan dauden instruktorek iteuen ebaluazioa ikasle hori. Vale. Ta noski feedbackak, ta feedback horrek dauken indarra. Hemen nahi zitzaiten digitalki, honek zukentzen analogikoki o mundu realen emateien feedbackak, eta hori denak kasi importante goielan ikasle baten ajunda, aizak, ze pasatze zaik. Vale. Goxo itzen, edo, bai. Orduan, hau da digitalki, kendu gabe bestea. Orduan, erabiltzeitunak, askotan feedbacka jasotzeko hemen dauzkezue, o galdera motz bat balima da, edo inkesta bat balima da, dauzkezue bai konsultak edo bai inkestak, dauzkezue forok, auto hausnarketak eta jartzeko, ikasera hausnarketa jaso, eta ebaluazio herramienta gisa erabiltzeko, ez soli norbean hausnarketa talde batena, baizik eta ekarpenak beste baten hausnarketai ebai. Bai, galdetegik, bazesanik ez hemen, eta zereginak, tailerra, hau oso kojo, beti tailerra ondo jartzeko zeakin, baina kobalazioko, baina ez dauke barrakasta haundirik. Eta baitere, H5P jarduera motakok, ze bauzkelako tesak eta iteko multiple choice motako jardurak antolatzeko. Bai, aspaldiontan hasigea pixkat koketeatzen adimen artifizialarekin, ba, pentsatzen hemen galdera bankukin badenok errazionatu dango zatela, orduan, galdetegi bat iteko galderak behar ditut, bai? Ba, sagortegi baten, sagardoa daun bezala, galdetegi baten, galderak daude. Galderak sortzeiteu, edo banaka, badakizu eta dala nahiko pixue, banaka, galderak sortzea, baina badaude importatzea hainbat formatotan galderak. Bat oso modu errexea da aiken formatoko importaziokitea, nun testu baten aldiberen sartzeuten 10, 20, 50 galdera. Bai? Hemen dakuzue aiken motako formatoa zein dan, eta testu bat izango litzeke. Orduan, saiatzen nahi gea, tegira, hau da, adibide jakin bat, prompt bat, ChatGPT edo galdetutakoan, nun esateioten elektrizitateko irakasle gisa jarduteko, esateiot ikaslearen ezagutza, aurre ezagutzak jakin ditutela, eta sortzeko galdetegi bat, hamar galderakoa, lau aukerakin, multiple choice, erantzune ez dakin olakoa, bere aurre ezagutzak elektrizitateari buruz jasotzeko. Bukaeran ikuste zuen bezala, aipamena ez da soilik ze galdera, baizik eta sintaktikoki emaitzan nola eman behar duen. Hau da, beak emandako emaitza bat, adibidez. Nik uste gehiago dakila, emaitzak nola eman elektrizitateari buruz baino. Orduan, evidentemente, olako emaitza bat emateunen ChatGPT-ek irakasleen lana ezinbestekoa da. Hau, erabili behar da, guk lana banan-bana zea zuzendu ordez, in ordez, honek sortzeet. Baina, helburu ez da beste gabe, hau, aiken formaton igotzea. Bale? Bale, 5 minuto. Ez da bakarrik, aro digitalen, guk emate deun zeakien jarduerakin edo ebaluatzea baizik eta irakurrikot momentu baten, irakasle taldeak arrasto digitala uzten duten jarduerak txertatu eta erabiltzea sustatu behar du. Datu analiziren ikaslearen ebaluaziorako evidentzia gisa erabiliz, ikaslearen progresioaren eta lorpenen trazabilitatea hobetzen baita. Hau, adibidez, uler dezakeu datu analizia hobitea jarduerak arrasto digital bat uztea, zertarako, batzukin genituen probak, baina adibidez hemen Moodle-en txertatu genituen plugin batzuk, bat hemen daukezuen hau, nun azaltzez egun ikaslearen jarduna orduz, uneko 24 horretan, azkenengo 200, 300, 500 nik jartzet, bai? Eta datoi dauket. Zertarako erabili? Adibidez, hemen feedback amateko, zikusten lehen bat ikasle bat gaueko amaiketan Moodle-en daula, ez da normala.
ikasle batek 16, 17 urtekin, 18ekin, 11etan egin behar du lo. Hoi da normala. Ordun esate jau, ez. Hoi ez, lo, mesedez. Ordun ebaluazioa ulertuta baita ere zentzu hortan. Bale? Orduan, bain genuen prueba bat, baita ere talde berdinek eta zi taldeko irakasleoek, esan ez, bueno, pluginein jarri gabe, ea Moodlek emateigun erramientakien, ea zerbait badakeun itea. Eta esan genuen, bueno, galdera bat, azken finentzan galdera bat itea, o bururatzeigun galdera bat, gero galdera horrekin, erantzun horrekin zer egin, eta gero galdera horren datuk nun aurkitzea da azkeun, bai? Orduan, galdera zan zein da funtsezko jarduera batean ikaslearen jarduna, bai? Ba, zenbat aldi sartu adibidez batea edo bestea. Zertarako? Ba, feedbacka emateko, inoiz ez balima da sartu eta balima da funtsezkoa nire ustetan esateko aizu, etzea inoiz sartu, beti da harreman bat eukitzeko ikaslekin. Edo persona bat ikasle bat sartu balima da mediatik 10 aldiz gehiago, ba beste arazo badau. Baz ez da ulertzen, orduan, jutezea esatea izu sartu ze askotan, eta nahi zu bestera batea saltzea, edo zerbait, o asko gustatu zeiz igual jarduerai. Vale. Orduan, ikastaro partaidetza, boz hor daukezue txosten bat, nondik ateatzean. Vale. Eta azkenik, eta bukatzeko, bai, gauza da guain arte erronka beak, eta ikaslearen evoluzioa, edo ikaslearen erronka bat nola definitze deun, baina ikasturte 2023 eta 2024 amaitukoa, etorriko 2024 eta 2025. Bai, orduan, suposatzea, hobetu behar deula, baita ere diseinua. Orduan, hobekuntza hau izatea doke baita ere, ba, intuizio bidez, baina hobetuko nire diseinue, ba, intuizio nahi duketelako, eta irakasten taldeka, la pentsatzeulako, eta ez dago gaizki, baina baita ere, erabilitzakeu, eta behar ze irakurrikot, gobernantza digitala, irakasle taldeak ikaskuntza prozesua eta ebaluazio estrategiaren diseinua eta honen berrikuspena, aldez aurreko datuen analizian oinarritu behar du ere, falta da ere, hain gauain definitzen politika, ikorun ere, baitare. Orduan, ez gehasi guainoken Power BI, o Click edo motoitako aplikazioekin logak, ezan Moodleko logak aztertzen. Baina bai, bazkeula, plugin batzuk instalatutan nun esategoen ze jarduerak ekuen arrakastak gehien. Ze imagina zaitezte, ni baliabide bat, gehitze balin bat, baliabide gehigarri bat, ez derrigorrezko bat, aplikazio ezan Moodleko ikastaro baten, erronka baten, ez bali mauke inungo atzipenik, ba, seguraski da, ikaslek ez dilako inungo balioik ematen. Eta behin baino gehiotan sartze bali mada balia bideota, agian pentsa dezaket, bueno, ba, balia garri dela, interes garri dela. Bai? Orduan, ingenun baitare ariketa behar dine zeakin, Moodle zeuzken erraminta behakin, ba, zertako, ozeharka, ez da bakarrik diseinua aldatzeko, diseinu didaktikoa aldatzeko, baizik eta inkluso zeharkako gaitasunek ebalatzeko ikaslearenak, bere iniziatiba, bere parte hartzea, bai? Hainbat gauzetako balizkiuen dato die, eta nun jasotze deun, kasontan, izango ditzeke ikastararen jardueran, bai? Azkenik hor du, norbean intuizioa, taldearen intuizioa, ikaslek esan dako feedbacka ahoz, datu analizie, eta badako jarrita, ez nahi zaziko niguen, hemen rubrika osoa azaltzen, baizik eta utzi eta aurkezpen eman norbaitentzako balio garri balima da, hainbat atal aintzat hartzeie. Bai, ze, elbure da, irakastalde asko daude, prestakuntza ziklo asko daude, eta orduan, tropa animatu behar da. Hau da, zuk zure diseinue beti hobetzeko modukoa da, hobetu behar dezu, orduan, emate zaiuna da, hainbat iten edo deskriptoretan, dauzkezu, ikastaren diseinue pedagogikoa, eta pixkanaka, ez zan ikusten? Ja, orduan, Ja, eta itzalin da, ez? Ba, adibidez, ba, aspaldi honetan, hemen ez gehasiko irakurtzen, baizik eta igual dau garapen bat, eta norbaitek dauke hartzea, kanbiatzea, da errubrika kontzeptu beha, hau da, nik hartzen, nire etaziko erronkako diseinu hoi, eta rubrika baten aurren bere argazkia atatzei dut. Adibidez, bukaeran, ba, datu analizekin, danaiko berrie da, gutzat, ez, orduan, hobetu beharra zer da, irakurtzeko lerro bat, bukaeraka, hobetu beharra, ba, ez dira ikasleak ikastaroaren edukiarekin edo beste ikasle batzuekin dituen elkarre eraginak aztertzen. Badaude, baina ez ditut aztertzen, bai, orduan, ba, pixketi guala hobetu beharra dau, bai, oidena. Ondo bidean, zer da, pixkatan imatzeko tropa, bale, torre esate jozu, ikaslearen jarduratan parte hartzeri buruzko datuak biltzen dira, baina ez dira erabiltzen erabalazio estrategia doitzeko. Tore pixkanaka jungi gineke,
zezin ez da posible dena golpetiken. Ikastetxetan, ba, beti otea irakastalde bat, bat digitalizazioekin o animatua dana, eta beste batzuk ezein, orduan, aigeitzeten kaldererok, aigeitzen mekatronikakok, nun jendea batzuk esatu benen, nin ere tailarren hau, hain naiz soldadurako zaotatzen, otor nun fresadoran, orduan, dinamizazio lanak, honen dinamizazio lanak, da beste erronka bat, da ikastetxen bertan. Bai? Eta, listo, nik honekin bukatuet.